Tolosa Goxua azokaren barruan, sagar-tarta lehiaketa ospatu zen urteroko legez. Aurten, inoiz baino parte hartzaile gehiago aurkeztu ziren, 28 hain zuzen ere. Hoberen aukeratzeko 3 sukaldarik osatu zuten epaimahaia. Helen Arzak, Eba Arginano eta Imanol Zubelzu Tolosarra. Aurrena egiten ditugu banaketa bakoitza ez ditugu probatzen 28 tarta. Egiten deuna da 10 eta 8. Eta hortikan aukeratzen deu bat edo bi edo 3 gehiena gustatu zaiguna, geho hiruren arten probatzeko. Eta hortikan ateatzea irabazten duna. 3 epaimahaikide zaudete, zuen artean ados egote altzarete? Gehienetan bai, eta zalantza sortzen bada, nahi gustatzen bazait, bat eta bestia ados jartzen gea. La mayoría gana. Maila nik urtero tortzen naiz, eta nik usteet maila pixkat obia dala urtero, pixkat. Eta gainez, gauz polita da, sagar-tartak oso ezberdinak ateatzen diala. Batzuk, hojalrekin beste batzuk, bizkotxokin beste batzuk, galleta masakin, oso ezberdinak. Eta ia danak oso goxo. Zer behar du sagar-tarta batek irabazle izateko? Netzako zapore sagarrana izan behar du pixkat mikatza, ez oso goxoa, sagarra asko uki behar du eta ekilibrio bat azukrekin eta frutakin. Ekilibrio polit bat, hoi da honena. Sagar-tartarik gozoena Tolosar batek egin zuen. 12 urte ditu eta Ximena Zeberio da bera, berak eraman zuen garaikurra. Bigarren saria Nagore Gutierrez Zarauztarrak eraman zuen. Lehenengo indeu masa kebrada bat, dala irinakin eta mantekiakin eta azukrakin, eta gero ja konpota bat, zagarrana, eta gainetik bai masa krebadako tirak. Zure azpal laguntza ezan aldezu? Bai. Behakin du masa eta ni konpota. Nolatan erabaki duzu parte hartzea? Goen dela 3 urte lehenengo aldiz parte hartu genuen resteta genukan oso goxoa zana eta lehenengo urten bai etorri ginen eta oso ondo pasatu genuen, pila bat jan genuen, gozo pila bat eta orduan aurten baita nahi genuen etorri. Kontatu guztu, nola duzu sagar-tarta? Jarri dut hojaldareko masa, gero gainetik jarri dut erresil zagarran konpota bat, etxian indakua, eta gero krema pastelera, eta gainetik zagarrak eta mermelada, albarikokian mermelada. Gustatu zaizu zuri gozo gintza pastelak egitea? Bai, pila bat, kuadrillantzat eta pila bat iten ditut, eta guztua jaten ditut, eta orduan jarraitu iten dut. Opletan jalgitzen dira